Ongi etorriak Bizkaiko herri aberatsenetariko batera. Aberatsenetariko, baina lertu duzu, ezta? No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Haupa gandan! Zori gaiztoa protagonista, lo dijo un artista vasco. Jatza! Eta lehenik ite behin eta Santurtzira pega-pegata dagoen tokia dugu area komertziala ikusten ari zaretena. Honek demagun, ona etortzen dira kargak eta hemen deskargatzen diala eta zuen arrean dituzuen pabelloi urdin guzti hauek eta bai eta horreko siloak hori guztia da deposito frankoa deitzen dena. Garai batean Bilbon genuena eta horretxegatik esan beharra dago Bilboko portua kostalderantza mugitzen joan dela bere sorkuntzatik, gora dezagun Bilboko portua Bilboren sorkuntza baino lehenagokoa dela. Eta Bilbo hiria bera portuaren ondorioa dela, zuzenean. Eta hori atzekoa justun ofizina dira, superportuko ofizina dira, hemen trasiegoa mugimendua handia da, horako egunetan, egun guztitan, igandea zesik igual, gutxigo duena, edo larunbata. Kamoia pasa, 3.000 inguru pasatuko dira gaur, eta hementxe ikusten dugu, kamioi guzti hauen egotearen arrazoia. Han beste aldean, nire aurrean, dagoena, esan dugu dela Porto Franco izenekoa, hor kantitate handia joaten dira, baina hemen ohikoan dabitzan Amazoneko kontuak eta material txikixagoak eta antzetik aurrera dabile material guztia. Kontenedoreak eta hementxe guk Bilboko portuari gehien lotzen diogun ekonomi guztiak eta. Bantxe ikusten dugu, Urruñan, holako kontenedor batzuk, gordetzen da gas likuatu guztia. Eta beraz, horretxegatik da ere Zierbena Bizkaiko herri aberatsenetariko bat. Azkenean hori hor kokatzea, diru asko suposatu zuen Zierbenentzako eta horretxegatik ez zuten eman arazo handirik. Printzipioz hori guztien famablea da, egunen batean zer gertatuko balitz, ziurrenik ere, hemen atzean duzuen Serantes mundi guztia ere, berarekin guztiarekin akabatuko zuen eta Zierbenarekin, eta Zierben izango litzake orduan, histori triste bat, Eskorbutoren kantu bat bezalaze. Eta, karo, aberatsenetariko bat izango bada, aberatsenetariko, hori izango da gaurko garko hitza. Palmerake ezingo lituzke faltan izan, ez dakit ezagutzen duzuen edo badakizuen zer den hau, baina, Zierbenako portutxoa da. Eta zergatik da Bizkaiko herri aberatsenetariko bat, justo honetxegatik. Gero antxe beste aldetik eta entzuten zenuten Zarata. Eta, Zarataren zera hori da, hortxe dagoela Bilboko superportua. Kasu honetan, alde industriala. Alde industrial horretan, egiten dira gasolinarekin zerikusia duten produktuen deskarga edo trasiegoak eta gasarekin baita. Orduan, hori da, gaur egunean, hemen
Zierbenaren Kantabriako alderantzako portuaren zatia. Horrentxu, bidegorri hartu, bidegorri pulite dugu hemen Zierbenatik Santurtzira bitar. Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Lo dijo un artista vasco. Bueno, eta zein izango eta superportuko enpresarik handiena, finkatuta dagoen enpresarik handiena, poste edo daude, eta justo nire atzean ikusten duzuen eraikin luze txuri horretan, izenik eta ez duzue irakurriko, nire honek ez baitut irakurtzen, baina hementxe justo jartzen duena da Aizea. Aizea da, superportuko esaten nuenez, Aizea Bilbao, enpresarik handiena. Gainera bentsu, justo hango alde hortan, hori da, zabalkunde berria da, eta horrek Aizeak okupatuko du. Galdetu zuen buruari, superportuko enpresarik handiena, eta zabalkunde baten sartuta dagoena, zer egiten duen? Tabasco. Tabasco.